Altzako festak. Altzako herritarrentzat festek garrantzia handia izan dute betidanik. Festak auzokideekin elkartzeko, denbora pasatzeko, jolasteko eta lehiatzeko aukera bikaina dira. Horregatik askotan, Altzako festez gain, inguruko auzo eta herrietako festetara joaten zirela kontatu digute altzatarrek. Festek inguruko pertsonak ezagutzeko balio zuten, eta bikote asko sortzen ziren. Neskak eta mutilek elkarrekin dantzatzeko eta elkar ezagutzeko aukera aparta eskaintzen zutelako. Altzan eta inguruan festa asko ospatzen dira. Hala nola, jolastokietako jaiak, errotetakoak, oletakoak, larratxokoak, Santa Barbarakoak, Altza kaskokoak, Buenavistakoak, Herrerakoak, eta askotariko jarduerak biltzen dituzte. Estiboaus webunean oso polit azaltzen duten bezala. Boloak, toka, botea, igeljokoa, xakea, musa, kirolak, herri kirolak, aikido eta karate erakustaldiak, dardoak, txokolatadak, apardutxak, puzgarriak, marrazkiak, dultzainak, danborradak, trikitrilariak, rock kontzertuak, koroak, barrikoteak, amaiketakoak, sardinadak, txupinazoak, trakak, suziriak, tombolak. Oso ugariak dira jaiak Altza eta inguruan, gehienak maiatz eta urri bitartean. Neguko jaiak aparte utzita, gabonak, danborrada, inauteriak. Hala ere, altzatar askorentzat, San Martzialak izan dira garrantzitsuenak. Bertan, aspaldidanik, ididemak, musika, tuntuna, esku batez txistua eta besteak danbolina, bertsolaiaketak, herri bazkariak eta beste motatako jarduerak egiten ziren. Aurrerago, zezen-suskoa, erraldoiak eta boro handiak eta bestelako kontuak txertatu ziren auzoko festetan. Jarduera deigarrienen artean, Don Ibane Zuhaitz edo Kukaina izenez ezagutzen zen ohitura zegoen. San Martzial festetan, zuhaitz altu bat mozten zen eta uretan azalak entzen zitzaion, kanpotik guztiz leuna utzi arte. Zuhaitza horrela oso irristakorra zan, plaza erdira eraman eta zutik jartzen zuten, eta zuhaitzaren goiko partean sari bat jartzen zen. Zuhaitzaren puntaraino iristen zen lehenak eramaten zuen saria. Arratsalde gauean, dantza garaia zen eta altzatar gehienak musikaren erritmora hurbiltzen ziren dantzara. Kontatu digutenez, nesken kasuan, aizparik helduena etxera bueltatzen zenean, gauerde baino lehen, besteak ere bere atzetik joan behar ziren. Neskaren bat, etxera goiz ez bazen bueltatzen, ohikoena zen gizonezko baten konpainian bueltatzea, gauean bakarrik ez ibiltzeko. Gizonezkoek berriz, askatasun handiagoa izaten zuten. Hauek dira auzoko eta inguruko festetako batzuk eta data orientagarriak. Maiatzaren 9-13 tartean txanpontxo jaiak Bidebietan, ekainaren 6-10 artean larratxoko jaiak, ekainaren 13-23an Herrerako jaiak, ekainaren 20-24an Oletako jaiak. Eta ekaina uztaila bitarte hortan, ekainaren bukaera uztailaren hasieran, Altzako San Martzial jaiak. Azkenik, irailaren 11 eta 15 tartean, jolastoketako jaiak. Gehiago ere badira, hauek batzuk besterik ez dira. Festa ederrak ospatzen dira eta jendeak benetan gozatzen du. Orain zure txanda, nolakoak dira zure auzoko edo zure inguruko jaiak?